Euskadi Irratian eta agurtu behar dugu Lander Martinez, Podemos Ahalduguren idazkari nagusia. Martinez jauna, egunon. Kaixo, egunon. Ez dakit zuk ere, Madrilgo negoziazioen berri jasotzen duzunean, edo negoziazio ezaren berri hobeto esan da, deja bi sentsazioa duzun. Beno, oraindik ez, nik espero dara da deja bi sentsazioa ez izatea aste bete edo bi aste barru, ez? Nik uste dut gutxienez aurrera posu bat eman dela momentu honetan, eta hori bada programaren inguruan saiakerak egiten ari direla negoziatzeko. Eta sentsazio hori ez nun izan aurreneko negoziazioa, oso motza izan zen, 48 ordu iaia, eta ez zuen eman denborarik programari buruz hitz egiteko, eta nire ustez beti nire ustetan beti izan da oinarririko berena negoziazio bat egiteko programa amankomun bat izatea aurrengo laurdetako gobernurako. Asko dira hauteskunde errepikapena segurutzat jotzen dutenak, zuk jarraitzen duzu pentsatzen badagoela aukera hori saiesteko? Bai, nik uste dut baietz, gainera uste dut prioritaterik handiena izan behar dela bai guretzat eta baitare alderdi sozialistarentzat hauteskundeak ekiditzea. Azkenean badakigu zerako emaitzak ekar ditzakeen hauteskunde berri batzuk izatea azaroan, laugarren aldiz baitare abstentzio handia egon daiteke, eta horrek berriro ere eskuina boterera eraman dezake, eta bi urtetako lana zaborrara bota, beraz horregatik ere nik uste dut saiakera guztiak egin behar direla akordio batera heltzeko, eta urrengo lau urte estable batzuk izateko estatuko gobernuan, eta horre lan egiteko, baita ere urrengo urteetan badirudienez badatorrela globalki eta internazionalki oso komplikatua izango den egoera bat, Brexitarekin, krisi ekonomiko posible batekin, ikusi ditugu baitare jesietan egon diren desadostasunak, eta horretarako horrek mantentzen duen gobernu bat beharrezkoa da. Nola ulertu behar da atzo diputatuen kongresoan gertaturikoa? Alegia, diputazio permanentearen iraunkorraren batzarra izan zen, eta bertan Unidas Podemosek ez zuen babestu Sánchez premia zagertzeko eskaria. Keinu bat dela ulertu behar dugu? Nik uste dut baita ere ekintzaren inguruan ez eskatzen zen Open Armsen kudeak eta aztertzeko konparsentzia bat izatea, eta presidente ordeak betetzen zuela paper hori, eta nik uste dut paper hori betetzeko nahikoa bada presidente ordea agertzea, horrekin nahikoa zela, ez nioke hainbeste bueltarik emango hainbat ekintzata tratatu ziren atzo diputazio permanentean. Uztaileko negoziazio aldi labur horri buruz egin zenuen irakurketan, autokritika eginez esan zenuen, agian diskrezio gehiagorekin jokatu behar dela berriz ere negoziazioan. Unidas Podemosek orain egin ben proposamena, PSOE-ri egin dion azken proposamen hau, PSOE-ri eta komunikabidei aldi berean bidaltzea, ez da diskrezio hori apur bat austea? Nire iritzia da, eta nik argi esan nuen bere momentuan, nik uste dut ikasketa oso argia izan zen azken negoziazio aldian, gauzak diskrezioz egin behar direla, bi alderdiei edo bi aldeei emateko gero margina mugitzeko bere alderdiarekin, negoziaketan, negoziazio batek dakarren mugimendu guztiak, ez, eta nik hori mantentzen dut. Egia da oraindik ere lehenengo mugimenduak eman direla, eta guk bidali dugula proposamen programatiko bat, ez da ere sekreturik zein den geure programa. Baina uste duzu agian egokiagoa zela lehenengo PSOE-ri bidali eta izatekotan gero hori publiko egitea? Nik uste dut beti hor hobeagoa dela lehenengo alderdiari bidaltzea eta gero komunikabidei, baina uste dut hau detailetxo bat dela. Azkenean gebaitari ikusten dugu nola alderdi sozialistak hainbat bilera izaten ari den kolektiboekin, eta bilera guztiak publikoak diren, ez? Aurre fase batean
publiko egitea zeure programan, bueno, ez dut oso gaizki ikusten, baina mendik aurrean ikuste dut, bai, diskrezio handia egon beharko zela negoziaketetan. Akordio programatikoan adostasun handia lortzen bada, baina koalizio gobernurik ez, Sánchez babestearen aldeko zinatekezu, edo koalizioa zuretzat ezinbesteko da? Bueno, politikan ezinbestekotasuna beti gero aldatu egiten da, ez? Nik uste dut geure apostua koalizio gobernu bat izatearena izan behar da. Bueno, ba, momentu politikoa korrela eskatzen duelako eta baita ere, bueno, ba, kongresuan dauden indarrak horrela logikoki horrela ikusten dutelako izango dela aukerarik oberena, eta beti defendatu dut koalizio gobernua bat izatea, baina baita ere uste dut prioritatea hauteskundeak ekiditzea izan beharko zela, eta beraz, ba, momentu honetan tokatzen zaigu koalizio gobernuan pentsatzea aurrerago edo hurbilago heltzen bada momentua ja erabaki bat hartzeko eta beste aukera batzuk pentsatu behar badira, bueno, ba, behar bada baita ere geure aukera markoa zabaldu egin behar da. Beraz, atea irekita, soilik akordio programatikoa adostu eta esate baterako aipatzen zen kooperazio gobernu horretarako. Lehenengo prioritate bezala izan da koalizio gobernua izatea. Nik uste dut ezin daitekena da atea itxi lehenengo momentutik koalizio gobernura. Eta, bueno, ba, gobernu oinarri on bat badago, gobernu akordio oinarri on bat badago, eta esan duan bezala, gero, beste aukera batzuk aztertu egin behar badira, ba, aztertu ditzagun, baina lehenengo koalizioari buruz hitz egin beharko da. Uztailean, Unidas Podemosek konsulta egin zuen militantziaren artean, eta ARK esan zuen koalizio gobernuaren aldeko zela, orain beste konsulta bat aurre ikusi behar da? Ba, behar bada bai, noski. Horrelako erabakiak hartzeko konsultak egiten ditugu, eta naiz eta, bueno, egin genuen lehenengo konsulta lehenengo momentuan, baina, bueno, ba, formula aldatzen bada, edo baita ere programa berria sartu egiten bada programa gobernu bezala, ba, behar bada beste kontsulta bat egin behar da, baina bueno, hori ikusi beharko da negoziazioak eta gero. Baldin eta hauteskundeak errepikatuko balira, litekeena da Iñigo Errejonek bultzaturiko mugimendu politikoa Madrilen Más Madrid izenarekin aurkeztu zena agian estatu mailan ere tokiren batzutan aurkeztea. Horrek Euskadiko Podemos ataka zailean uz dezake? Hemen Errejonek jarraitzaile asko ditu Podemosen bertan. Beno, nik ez dut uste hori gertatuko denik. Nik ez dut uste nik uste dut Errejonek argi utzi duela Madrilen duela bere bueno, lan oinarria eta Madrilen egiten ari dena ari dela lana, beraz bueno, ez dut pentsamendurik honen inguruan ze, bueno, ez dut uste horrelako gertatuko denik, eta gainera Euskadin argi dagolako bueno, ba, espazio politiko hori betetzen duen erakundea edo erakundeak Elkarrekin Podemos konposatzen duten erakundeak direla. Berriki elkarrizketa batean esan du berak ez duela ezer baztertzen momentuz Madrilen dagoela zentratuta, baina Madrilgo horrek gero estatu mailan beste toki batzuetan inspirazio bezala balio badu, ba, egon daitekela hortarako aukera bat. Ez dakit aspaldian berekin egontzaren. Bueno, duela denbora desente ja ez dugula itzegin, baina, bueno, noski ere, ba, gure espazio politikotik hurbil dauden pertsona guztia jarraitu egiten ditut, eta saiatzen naiz, bueno, interpretatzen ere, zintzuk diren beraien pentsamenduak, behar bada, aurrerago zerbait jakin dezakegu, ez dakit, baina, bueno, nik uste dut Euskadin jendeak argi duela batera joan behar garela, edo zin prozesutara, eta Elkarrekin Podemos espazioaren kohesioa oso handia dela, bueno, ba, horrelako arazorik ez izateko. Elkarrizketa hasi dugunetik entzule batek mezua bidali du, esanez, ederra kopeta politiko hauena, ez dute botori merezi. Pentsatzen dut udagaraian oporretan, aste nagusiko txosnan txanda egin bitartean, jendeak nolabait ere akordiora iristeko zailtasun hau ulertu ezina trasladatuko ditzula. Ulertzen du jendeak, zer dio? Bueno, pa, askotan ez du ulertzen, eta ni gainera ulertzen dut beraien frustrazioa. Bai, egia da, jende
asko que kalean ikusten gaituenean edo hori ez aste nagusionetan adibidez, ba askotan esaten digutela ez dutela ulertzen zenolako dinamikak ditugun eta zenolako arazoak ditugun akordiotara heltzeko. Eta nik uste dut baita ere alderdi bezala, ba frustrazio horren horrekin akatu egin bar dugula eta errestasun guztia jarri akordiotara heltzeko guregatik eta hauteskundeen emaitzatik espero dena delako. Eta horregatik defendatzen duguna. Egia da ere, batzutan oso zaila da azaltzea zeintzuk diren alderdi barnean ematen diren dinamikak eta baita ere negoziazio batean ematen diren dinamikak, baina prioritate bezala izan behar dugu akordiotara heltzea, hori delako jendeak eskatzen diguna, bai botoen botoak emanda, bai aukeratu dutelako lau indar politiko handi egotea kongresuan eta horrek akordiotara heltzea derrigortzen gaituelako eta baita ere politika hori delako. Errepikapen batek, hauteskundeen errepikapen batek abstentzioa areagotzeko arriskua egon daitekeela uste duzu? Bai noski, eta arrisku handia gainera, azkenean ezin daitekeena da jendeari bozkatzera deitu hainbat eta hainbat aldiz, danok pozik gauden emaitza izan arte, ez? Azkenean, zuk ateratzen duzun emaitza atera duzu eta horrekin jokatu egin behar duzu, hori izan delako pretsonen erabakia eta diskonforme bazaude, lan hobiagoa egin urrengo hauteskundetarako, baina ezin daitekeena da hauteskundeak forzatu urtero lortu arte zein alderdiak nahi dituen emaitzak. Beraz, nik ulertuko nuke laugarren hauteskunde batzuk deituta lau urteetan jende asko kokoteraino egotea eta esatea sentitzen dut, baina ez dut sinisten sistema honek ematen dizkien tresnetan, eta nik uste dut demokrata bezala tresna horiek babestu behar ditugula eta tresna horiek babesteko akordioak lortu behar direla lehen bai lehen. Eta nola ulertu beharko litzateke edo ze ondorio izango lituzke PP proposatzen ari den Espainia Suma bezalako koalizio batek? Nik uste dut Pedro Sánchezek behar bazuen arrazoi gehiagoren bat bere esfortzu guztiak koalizio gobernu batean lan egiteko, hemen baduela azken motiboa, ez? Arriskutsua izan daiteke eta gu badakigu nola geure sistema elektoralean indar politiko handiek abantaila bat duten eta botaren fragmentazioak desabantaila duen, beraz eskuinak poto fragmentazio horrekin bukatu egiten badu lortu dezake espero dute irabaztea, baina gutxienez errepresentazio handi bat kongresuan eta horrek berriro ere haiek boterera eraman. Estatu mailan Ciudadanos eta Voxek momentuz ezezkoa esan dute, baina Ciudadanoseko iturriak aipatuz gaur El Confidencialek aipatzen du Ciudadanosek ez lukela gaizki ikusiko Euskadi Suma moduko ekimen bat egite. Alfonso Alonso gestio atea erabat itxi, esan du bai, foralitatea respetatu beharko lukela. Iruditzen zaizu formula hori erabil daitekela edo erabili dezaketela Euskadin momentu hontan Ciudadanosek ez duen ordezkaritza bat txikia bada ere lortzeko? Hori berai galdetu beharko, ez, baina argi dago interes kontrajarriak daudela eskuinaren barnean. Ciudadanosek baietz esaten du errepresentaziorik ez duen lurralde haietan, baina botoak lortzen dituen lurraldeetan ezezkoa eman egiten du, beraz berriro ere aulki edo botere banaketa bat izango zen horrelako koalizio bat. Nik ez dut oso urrun ikusten Euskadin horrelakorik gertatzea, azkenean Ciudadanosek euneko batearen bozak ditu eta Alderdi Popularra beheraka doa. Beraz, ez nuke deskartatuko eta berriro ere esan behar dut. Arrazoiak behar bagenituen akordiotara heltzeko eta Pedro Sánchezek arrazoiak behar baditu akordiotara heltzeko, hemen du arrazoi berri eta handi bat hori lortzeko. Hauteskundeen errepikapena baldin badago, Eusko Legebiltzarrean pentsatzekoa da baldintzatuko duela eta aurrekontuen negoziazioa ziprestinduko duela egoera horrek. Aurrekontu proiektu horri begira, zuek ze jarreratan zaudete momentu honetan?
Bueno, gure jarrera argia eta publikoa izan da azken hilabeteetan. Bueno, oraindik ez da iraia ere, urrian normalean heltzen dira aurrekontuak, beraz, guk zenbakirik ez dugu ikusi aurrekontu hauen inguruan. Uztailean bilera bat egin zenuten. Bai, egin genuen bilera bat, jarraibideak aztertzeko, jarraibide horiek atera zirenean, eta guk jarraibidei buruz, ziritzi, bueno, positibo bat zentzu batzuetan eman genuen, ikusi genuelako, ba, guk landu egin genituen elementu batzuk, agertzen zirela jarraibide horretan, eta gainera nik uste dut hori izango dela gaur helburua urrengo urte parlamentarioan, gobernuan, gobernuaren ekintzetan influentzia izatea, eta baita legebiltzarraren erabakietan influentzia handienarik izatea, baina baita ere, gauza batzuk falta motatzen genituen, bueno, ba, lurralde bretxari buruz hitz egiten dutena, jakitea berdintasunaren inguruan zenbat, bueno, zenbat gastatu egingo den, eta orain gainera jakinda emergentzia klimatiko deklarazioa egin duela lehendakariak, bueno, zein olako neurriak hartuko dituen lehendakariak aldaketa klimatikoari buruz, edo baita ere, bueno, jakinda egon daitekeela krisi ekonomiko global bat, nola prestatuko dugun geure herria, horrelako krisi baten arazoak ez pairatzeko edo gutxien pairatzeko. Guk hori maigaina jarri genion dana Azpiazu jaunari. Beraz, berak baditu guk nahi ditugun elementu guztiak maigainean, ba, bere aurrekontuak aldatzeko edo ikusteko nola ezartzen dituen horrelako elementuak kan. Baina abia puntua, orain urte bete baino hobea dioz, dela diozu. Beno, egia esan negoziazio guztietan egon gara aurrekontuak egin direnean eta guk beti eraman ditugu geure proposamenak. Baina egia da, aurten jarraibideetan oso prematurak direnak, baina bueno, jarraibideak badira, agertzen direla, ba, beste urtetan agertzen ez diren gauzak, edo guk landu egin ditugun gauzak, eta nik uste dut guk landu egin ditugulako, gaur egun berdintasunari buruz hitz egin dezakegu, aldaketa klimatikoari buruz hitz egin dezakegu, eta hauek jarraibideetan agertu egiten dira. Beraz, bueno, ba, horiek izan da, egia da, pausu bat eman dela gobernuaren aldetik. Ikusi beharko dugu, bueno, aurrekontuak aurkezten direnean, erreflasetu egiten diren zenbakietan, jarraibideak planteatzen zituzten aldaketak. Eren egun, Arnaldo Otegi faktorian izan genuen, eta berak defendatu zituen besteak beste, Durangon eta Errenterian Elkarrekin Podemosekin lortutako akordioak eta elkarlan hori, olako gehiago aurreikusi bada, behar da, eda daiteke hori, erkidego mailara politika aurrerakoi eta sozial hoiek orokortzeko? Beno, guk beti izan dugu mai gainean gure proposamenan nun bai Alderdi Sozialistari eta bai Euskal Herria Bilduri eskua luzatzen genion ezkertiar eta aurrerakoia den gehiengo horren inguruan lan egiteko, bai proposamen sozialen bidez edo beste hainbat politiken bidez, eta gure proposamen horrek mai gainean jarraitzen du. Nik uste dut momentu honetan egia da, oso desorekatu da dagoela egoera politikoa, ez dakigu hauteskundak egongo diren estatu mailan, ez dakigu noiz izango diren euskal hauteskundeak, baina bueno, euskal hauteskundeak eta gero emaitzak aztertu beharko dira eta ikusi beharko zenolako gehiengoak mantendu egin beharko diren, eta nik uste dut horre ere Alderdi Sozialistak hausnarketa bat egin beharko duela, ba, ikusteko norekin egin nahi dituen politikak, ez? Lehendakaria egunotan Vatikanoan da, Share programa aurkezten, errefuxiatuei harrera egiteko plana. Ez dakit plan hau ezagutzen duzun, ze iritzi duzun? Beno, ba, nik planari buruz edo jakin dudanari buruz pare bat komentario nahiko nituzke, ze ikusi duana da, bueno, gehien bat kuota sistemaren inguruan hitz egiten duen plan bat dela,
eta badakigu kuota sistemak ez duela ondo funtzionatu Europan, aldaketa pare batekin. Eskualdeek edo regioek plante urkuiuk esaten duen bezala, izan alizatea errefuxiatuak ekartzea lurraldetara, eta baita ere banaketa egitea, PIB edo langabeziaren kriterioak jarraituta. Nire ustez, badakigu honetan kompetentzia ez dagoela, eta bakarrik eskaera bat dela, ez? Eskaera politiko bat. Eta nik aldetzen diodana lehendakaria da zergatikea kompetentzia baditugun asuntuetan ez dugula geure lana sakontzen, ez? Adibidez, sistemaren zuloetan erortzen diren migranteen bizitza egoerak hobetzen, heltzen diren heldugabeen egoerak hobetzen, heldugabe zentroetan daudenak adibidez, edo baita ere, eskatzen migrante eta refuxiatuen babes sistema kudeatzaren kompetentzia. Auzitegi konstituzionalak argi utzi du izan dezakegula horrelako kompetentzia, eta guk ere legebiltzarrean eskatu egin dugu edo eskatu egingo dugu kompetentzia hori geuregan izatea hobeto kudeatzeko errefuxiatu eta migranteen egoerak babes sistemaren bidez. Beraz, uste duzu kompetentziarik ez duelako lehendakariak ez lukela proposamen hau egin behar? Nik uste dut lan egin behar zuela sakonago kompetentzia dugun elementuetan eta saiatzeko kompetentzia gehiago lortzeko. Guretzat beti ondo irudituko zaigu lan egitea errefuxiatu eta migranteen egoerak hobetzeko metodoetan. Baina planteatutako metodoa ez da metodorik berriena, eta gainera ikusi da ara Europan arazoak izan dituela, eta oraindik ere hainbat zulo ditugu guk geure migranteak babesteko sisteman kompetentzia ditugun elementuetan, eta horretan uste dugu prioritateak jarri behar direla. Amaitu da G7-aren goibilera Biarritzen, baita kontragailurra ere, zue kontragailurrean parte hartu duzue, ze ondoriorekin geratu zara egun hauetan gertatu den guztitik? Ondorio batzuk aurre ikusi egiten ziren, bagenekien G7-aren bilerak konklusio gutxi aterako zituela, eta gai baita ere G7-a hiritarren bizitzetatik oso urrun dagoela. Ez bakarrik sortu egin dituen arazoengatik, ze ikusi dugun olako arazoak sortu dituen segurtasunean, geure errepideetan, turismoaren momentuan, azkenean G7-a ona dator, arazo handiak sortzen, baina baita ere hau beraien ekintzen erreflexu bat da. Konfiantza gutxirekin ikusten genuen G7-aren bilera azkenean saietzin direlako konpontzen beraiek sortu egin dituzten arazo handiak. G7-aren politikak izan dira aldaketa klimatikoa sakondo egin duten politikak, eta gero baita ere ikusita kumbre horretan nola gutxienez eztabaidak egon dira eta aukera egon dira eztabaidatzeko eredu alternatiboei buruz, eta nik espero dut eredu alternatibo hauek ere bere alderdi politikoen bidez bere egina boza izatea beti espero dugun bezala movimentu sozialetatik. Lander Martínez, Elkarrekin Podemosen parlamentaria eta Podemos alduguko idazkari nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratiko Faktorian izateagatik, segi ondo. Eskerrik asko zuei. Euskadi